Janari faltaren arazoa ez dugun hori, jaten duguna bihurtu zaigu problema. Otordu bakoitzean sustantzia kimiko kutsagarriak hartzen ditugu, eta horietako asko luzaroan itsatsita gelditzen dira gure gorputzetan. Mokadu bakar batek ez digu kalte egingo, baina zenbat garren mokadutik aurrera hasi behar dugu kezkatzen? Janariz eta edariz betetako apalategi hauek dira, enpresa erraldoiek kontrolatzen duten prozesu baten azken katebegietako bat. Sistema horren ondorioetako bat da, elikagaietan gai kutsatzaileak agertzea. Bedietan agertzen diren kutsatzaile gehienak konposatu kimikoak dira. Diosinak, metalastunak, pestizidak. Bigarren mundu gerra amaitu zenetik 1.000 molekula asmatu dira, horietako asko kantzerigenoak, eta kopurua gora doa etengabe. Sustantzia horiek gure ingurumena inbaditu dute, eta elikagaietan ere agertzen dira. Industria kimikoaren bozeramaileak saiatzen dira horri garrantzia kentzen. Argudiatzen dute sustantzia horien kopuru txikiegiak hartzen ditugula. Baina sustantzia horietako asko biometagarriak dira, alegia, gorputzean pilatuz doaz. Behin barruan daudenean oso zaila da botatzea. Horrek hankasgora jartzen du elikagaien industriak erabiltzen duen argudioetako bat, eguneko dosi onargarria. Esan gabe doa eguneko dosi onargarria kontzeptuak ez daukala zentzu handirik organismoan etengabe metatzen diren konposatuez ari garenean. Kutsatzaile toxiko iraunkor esaten zaie hoiei, eta elikagaietan ez ezik, mota guztietako kontsumorako artikuluetan daude. Kutsatzaile toxiko iraunkor horietako asko, pestizida eta herbizidak dira. Izan ere, elikagaiak ekoizteko sistema intentsiboaren ondorioz, gero eta produktu kimiko gehiago erabiltzen dira nekazaritzan. Zenbait adituren esanetan, olako sustantzi ez dakiguna nahikoa izan beharko litzateke kontrol zorrotzagoak ezartzen hasteko elikagaien alorrean. Antibiotikoak dira beste arazo iturri bat. Herrialde askotan, abeltzaintza intentsiboa egiten duten enpresek sistematikoki ematen dizkiete antibiotikoak aberei, gaixo egon ala ez. Horrek ondorio larriak ditu. Bakterioek erresistentzia garatzen dute antibiotikoen aurrean, eta oso aldaera arriskutsuetara evoluzionatu dezakete. Osasunaren munduko erakundeak esan duenez, egoera hau da giza osasunerako mehatxurik handiena gaur egun. Elikadurarekin zerikusia daukaten intoxikazioak ohikoak dira munduko herrialde gehienetan. Urtero mundu osoan, 1.500 milioi lagun gaixotzen dira jaten dutenaren erruz. Horietatik 3 milioi hil egiten dira. Cuando el sol, la lluvia se juntan.